Arratzatik aren ahite etorriko da. Atraso es una mala, yo con mi hija Juanjo, que se está de aquí. Ah, bueno, ya. A ver, Perú, dar el modo de disfrutar a más de los que aquí para seguirte. Mano, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Está tomatado. Baina gure etxera zi atortzen. Nik esan honak guretariko bata dau etxera sartu eta izten dauela. Osea, el punto de inflexión da etxera sartzen. Gala, etxera ero batean. Lengua justu. Bueno, no te voy a echar, que conozcas a mi familia. Bueno, bilera tono positiboan burutu da eta garatu da. Ezinbestean horrela izan behar zen. Guk berriz ere jarri dugu egiten dugun irakurketa politikoa aurrekontuen inguruan, eta bi gauza jarri ditugu mai gainean berriz ere, ez? Alde batetik ezohikoa da 8 hilabete gelditzen direnean hauteskunde batzuetarako oposizioko lehen indarra, nolabait ere esfortzu eta legin bat egitea aurrekontuen inguruan, eta horrek gure ustez frogatzen duna da Euskal Herria Bildu eta Ezker Independentistak esaten duenean herri proiektuak bultzatu behar direla, ba guk koherenteki jokatzen dugula horrekin, ez? Eta bigarrenik gure bigarren erreflexioa oso garbia da. Ezintzaio sorbaldarik eman herri honek dituen arazo sozialei. Eta aurten halako olatu sozial handiak egon dira, emakumeen partetik, gazteen partetik, pensionisten partetik eta bar, eta guk ez dugu uste egin daitezkenik aurrekontu publiko batzuk sorbalda emanez arazoiei. Eta orduan argi eta garbi berriro ere plantatu dugu gure proposamena, eta gure ustez proposamen horrek sufizientzia finanziero nahikorekin egiten diote aurre asteko nolabaiteko politika sozial eta ekonomikoen zuzenketa orokor bati. Eta hori da defendatu izan duguna. Eta beraien partetik, onartuz guk egiten dugun, onartuz guk egiten dugun irakurketa, zailtasun batzu jarri dira mai gainean, diruaren inguruan, partiden inguruan eta bar, eta gelditu garena da jarraitu behar dugula hitz egiten, eta guk uste dugu sekulako aukera dagola herri honetan, ero herri honen zati honetan, hiru probintzio honetan, aurrekontu benetan sozial batzuk egiteko eta horretan lanean jarrituko dugu.